Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, azkonar, izena, zoologian mustelidoen familiako ugaztun karniboroa, burua zapala, muturra luzea eta belarri eta begiak txikiak dituena. Gorputzadarrak motzak eta azkazal sendoz ornituak ditu. Gorputza grisa du eta bi lerro beltzez jantzitako buru zuria. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu azkonar hitzarentzat. Azkon. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Josetxo Azkonaren patata soro bat liburutik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Begira beza berorrek zer topatu dudan brankaldeko sotoan erabat hautsia dagoen barraskilotxo hau, nonbait, azkonar batek muturka desegindakoa.